Gorri, mili esker. Mili esker, etortzeatik. Mili esker. Merci. Euskal Unibertsitatearen aldeko batzordea sortu, Lizarrako estatutua proposatu, dokumentazio zentro mandula, sariketa desberdinak, amai ezina da azken egun urteetan egindako lan eskerga. Euskal gizarte aberatsa da, herri tradizio demokratiko sakonekoa, legalitate espainiar zein frantziara ezarri zitzaion herri zahar honi duela mende batzuk, baina bere sustrai zaharrak hor diraute,